Thinking Fadura lankidetzako lan esperientzia itzela izan da, eta azpimarratu egin behar da behin eta berriro. Bilera mordoa egin dira, eztabaidatzeko eta aztertzeko lan ordu ugari, ondorioz nola ez eskerrak eman nahi dizkiegu parte hartu duten pertsona eta erakunde guztiei, haien implikazioangatik eta arrazoi berberegatik ere, ekimen hau aurrera eraman duten gure udal teknikari arduradun eta laguntzaileri ere gure esker beroenak nola ez. Halaber, gure postazuna agertu nahi dugu, herritarrekin batera eraikitzen hasiko den etorkizuneko fadura hobetzeko arlo nagusiak adostasun handiarekin islatzen dituen prozesuak izandako emaitzengatik. Aurre proiektuak modu parte hartzailean egitearekin eta hainbeste pertsonak eta erakundek esku hartzearekin ikuspegi, sentsibilitate eta premia mordoa kontuan hartu dira. Modu horretan Getxo Kirolakek zuzendutako lan horren guztiaren emaitza oso sendoa da eta faduraren aldaketa guztion arteko adostasun handiarekin egiteko oinarriak finkatu egin dira.